Ikusiko dugu nola egin erregistroa Quizy zen, eta hortik aurrera nola sortu gelak eta nola ekarri gelak Clearrunetik. Jartzen badugu Quizyk bilatzailean eta lehenengoan sakatzen badugu, joango gara Quizy horrira. Hemen, erregistroa oraindik egin ez badaukagu, egingo duguna izango da sign up, erregistroa egiteko. Hemen erregistratu gara Googleekin edo korreo elektroniko batekin. Nik azkenengo goradan beti egiten dut Googleekin. Lehen onartuko ditugu baldintzak edo, betiko baldintzak, eta gero erregistratuko gara. Esaten digu zein konturekin erregistratu nahi dugun, erabiltzen ari garen kontuarekin. Normalean. Non gauden, normalean eskolan, eta zer garen irakaslea. Hemen badaukagu bideo tutorial bat edo pizka bat ikasteko, baina saltatuko dugu eta joango gara ikusten ja menua. Menu honetan, ezkerrean ikusi aldugu lehenengo gauza crear, sortu alditugu galdetegiak, gero Google Classroomen txertatzeko, edo ikasgaiak. Ikasgaiak oso interesgarriak dira, zuzen egiteko ikasleekin, eta azalpen bat egiten dugun bitartean edo tartean jarri galdera batzuk. Oso interesgarria, gero ikusiko dugu horrela. Badaukagu nire biblioteka, hemen bertan agertuko dira sortu ditudan guztiak, txostenetan agertuko dira ikasle guztien txostenak, egiten dituzten lanen txostenak, eta gelak. Hortik hasiko gara gelak sortzen eta Classroometik gelak ekartzen. Orduan egingo duguna izango da konektar con Google Classroom, eskatuko digu baimena, orduan zein konturekin, berriro kontu berarekin, eta baimena eman. Eman diogu baimena, orain bai, importatuko ditugu gelak. Hemen joango da Google Classroomera, Jose Control kontuen Classroomera, eta hor agertuko dira ditugun gela guztiak. Nik hemen, egingo ditut, nahi ditudanak hartu eta nahi ditudanak ez. Nik adibidez bakarrik hartuko dut, hau, proba Jesuit. Eta hemen eskatu aldiet ikaslei jartzeko bere gurasoen emaila, kontaktua izateko baitare, edo informazioak bidaltzeko. Ez dugu egingo orain, egingo dugu guardar, eta hemen badaukago ja gure gela eginda. Froga Jesuit, hor bi ikasle daude bakarrik, eta gero erabiliko dugu frogak egiteko. Orduan, hemendik aurrera, hasi gara ja sortzen lanak, eta batez ere, nire ustez oso interesgarria dena,